zein dugu, sarrera imintzioka. Bale, ados. Gabon. Ongi etorri Miluzera. Maite zaituztegu, bereziki Anjon maite dut, oso guapoa delako. Bai, ados. Eskerrik asko. Hasi egin beharra daukagu, baina non daude gure lehiakideak? Gatozela gure lehiakideak! Oso ona! Alba, urtzion, zer moduz, Asier Banderleku hartzen inigonaz gure lehiakide barriak. Imaginatu saio guztia horrela, Pentsa. Zer moduz mutilek? Oso. Ondo, urtziban, bueno, esango dugu, 5. saioa. Gure Miluze Trebientzat, ze ondo iban aurreko egunien, ez da? Eta finalien, eta urtzi leku hartuta ja, Bai. Ez dakit beraiek ere adierazin duten imintzio bidez, euren orain arteko ibilbidea Miluzen? Igual gero. Bai, ados. 1.250 euro, besteak beste urrezko galdera be, bueno, baia, estrenatu dugu, banatu dugu dirutxu be, gu oso pozik, zeuek? Ere bai? Ondo, etxien, bueno, ez dugu esan orain arte, baina badauz txikiren batzuk gu ikusten gauero. Bai, hori da. Bai. Partean zuenak alegia. Bai. Nireak Nikole eta Danel. Neriak Bera eta Irei. Oso ondo. Eskerrik asko, mutilek, gaur behemen egotik erren, ongi etorri. Eta muixu bat txikitxo guztiei, Eta beste bi txikitxo, dia nahi. Asier eta Ander, bete lutik, zer moduz bikote? Ondo. Imintzio bidez adierazi beharko bagenu, nola gauden? Ondo. Bat ondo eta Asier oso erne. Bigarren saioa, lehenbiziko negia da, ibilbide polita egin zenutela, finalera heltzea. Falta, oraindik? Zaila ziok, onaituk. Bueno, baina zuek ere zarete makalak. Gaur akaso bai? Ez, Anderrek dio. Bueno, gaur Niru bi, Dirua, ez da? Bai. Aukeran, datu berri bat hemen topatu duguna, zuen familian gizon kontuak nagusi, Bai. laua nahi, ez dakiz emat lemusu, denak mutilak. Denak. Eta emakumeiko familien. Baina ez delago jaio edo bota egin dituzuelako ez? Momentuz ez da jaio. Igual bat omate bota, baina ez da jaio. Ez dago, denak zarete gizonak. Dena. Bueno, hori bizkaganaka berritzen joaten garen edo? Egia saiatzen, Latu nio. edo. Oso ondo. Animo, mutilak, noski. Eta sorte hon. Joan Tibetera bizitzen. Bai, ez da? Andra bat, anaidanak azizkonduten da. Bueno. Benetan, Bai? Ongo nintzen Tibeten, zuekaz. Inigotan naz. Ongi etorri, gure lehiakide barriak zen moduz. Ondo. Inigo noren ideia izan da, hemen egotie. Bizatatik. Nerea izan da, baina damutzen pixkat, Naz, non dizatu zide? Laskautarraga. Laskautarrak, Miluzen jokatzeko prest. Inigo, ze irribarrea ber? Ze irribarreak esun? Oso ondo. Urduria, bizka bat. Odontologu eta hortz klinika baten lanien. Hau laguntzat ondo, Guk zer moduz? Ondo, ez dut ikusten, Horregatik ondo, ez da? Horrela, 5 metrora oso ondo dauzkaz dortu. Bai, Inigo lagun egitea komeni guri, bai? Bada ez bada. Futbolio zabiltze, Inigo? Bai, bueno, nik ja honezkeo utzi dut, baina entrenatze zela jarraitzen Oso ondo, ze taldetan? Lazkao kiroleka. Lazkao bertan. Naz, zu bazabiltz? Bai jokalari bezala eta bai entrenatzaile bezala. Ai ba, entrenatzaile umiena edo? Umiena, bai. Oso ondo, orduan darke hongo dibegire, zer antzukizun. Bai, seguruna. Ondo, lehen hezkuntza ikasita, kirola be gustora egitezu? Bai. Bale, Miluzen zelakuzarien neurtu behar dugu orain. Eskerrik asko tortzia remutile. Eta ipatu ditugu hortz kontuak eta, nahi baduzue goikoak eta denak berritzeko adina dirua daukagu, zakuan jokoan gaur, 24.900 euro! Ematen du, Inigo? Ematen du. Goi eta be egiteko? Bai. Oie 1.000 euro diez. Bai, ez da? Agindan hau 1.000 euro da. Eta pak guztia ipatuta, gure ikusle paka. Haze publikoa, urnietako saleziarra jokoten zuela. Hau batzuek! Gabon. Ikain. Ba, motorrak beratuta hemen, Miluzeko platuen orduen hasi egingo gara. Arrasto, ze kontzeptu eskutatu dugun, jakin behar dugu, urtziban lanean hasteko prest, noski? Aurrera. Ba, lehenengo errondako lehenengo arrastoak dio, pertsonaia asko izan daiteke. Aktorea? Aktorea. Asier Ander. Paso. Inigo naz. Paso. No, alpertuta honek, Saiatu, Bigarren arrastoa, birak ematea da nire zaletasuna. Arrasto hona, Bikote? Io biboa? Io biboa. Asier Ander. Paiasoa. Paiasoa. Inigo naz. Noria? Paiazo, guelta garitzen dira. Gora begira jarriko zaitut.
Zer. Entxatu ondo, Erantzun bat? Urtziban, Zerua. Zerua. Asier Ander. Nik ez dakit. Paso. Inigo Naz. Bai? Kolumpioa. Kolumpioa, demoraz kanpo gainera. Urrengo arrastoak dio, herriko jaietan ikusiko dugu elkar, Urtziban. Honekin bai, Errepasatu, arrastoak. Herriko jaiak, gora begira, birak emon, pertsonaia ezberdinak. Erraldoia. Erraldoia. Hori bai. Osondo. Oso ondo. Eta zuentzat 70 puntu, beraz, bikote, alako batean ikusi duguta, Ondo. Etxeko txikiak aipatu dituzue gainera, zuenak ere izango dute fijazio hori, Bai, erraldoiekin. Erraldoiekin. Santita Maialen. Santita Maialen dira erraldoiak. Bai, errenterikoak. Bai, begira. Bueltaka. Eta txaman. Bueno, bai, nagusi zepe bai zoragarria da, Sekulakoa. Danok hau ezabalik aurreri begire. Bale, Asier Ander. Bigarren taula, estrenatuko didazue. Lehenengo arrastoak dio, batzuetan askatasuna du aldarri. Bandera. Inigo Naz. Paso. Urtziban. Zer? Paso. Paso, Asier Ander. Bigarren arrastoak dio, ipuin gehienetan agertu ohi da. Bikote? Giltza. Inigo Naz. Liburua. Urtziban. Gaztelu bat. Asier Ander, ona, Eztarria eta Mia bisitatzen ditu. Hitza. Ahotsa. Urtziban. Kantua. Venga, ondo zabiltzi, Marinelen laguna da. Asier Ander, Marinelekin zer ikusia. Eztarrian, Mian, ipuinetan. Egon daiteke zer da? Ura. Inigo Naz. Ardoa. Urtziban. Itxaslamia. Jupa. Ja, Eztarria eta Mila bizitatzen dituela ardoak, ez da? Ondo. Zu lasai, loturak bere kontu. Orain bai, venga, Asier Katea. Ander. Katea. Katea. Inigo Naz. Korapilloa. Korapiloa. Bai! Puntu bikote! Oso no! Ondo! Zuek ere, Eztarria, garuna pizkat korapila duda izan dituzue. Generako, lehenbiziko puntuak, 60 irabazita. Oso ondo, mutilek, sinestu beste, Inigo? Ondo. Hasi gara puntu epilatzen. Eta 3. taula, ezagunetik hasita, lehenengo arrastoak dio, ez nau jende askok maite. Grinch. No? Urtziban. Iluntasuna. Iluntasuna. Aita biak badakite zer imuruz ari diren. Asier Ander. Dragoia. Zituzten maite dragoiak betelun. Prestatu nigana etorri aurretik. Bigarren arrasto hori. Prestatu Heriotza. nigana etorri... Urtziban. Gerra. Asier Ander. Hospitalea. Bueno. Ez abiltzi txarto. Hau ona. Sarritan gaupazen arrazoia naiz. Insomnioa. Urtziban. Amez gaiztoak. Ametxe gaiztoa. Asier Ander. Metxa. Prestaketa da hor, erreparatu horri. Inigo Naz. Zurian zu, zurian ni. Oso ona. Bai. Behin jakin da bintzat. Inigo Naz. Paso. Urtziban. Dentista. Hortzak zurizera joan da, Iban. Asier Ander. Gau pasa, baina en automaite. Lana. Inigo Naz. 5. arrastoa gutxienez, ezadazu zure izena.
Zer da? Izena, eskatzen duen zerbait, Izena zurian jarrita. geratuta zurian geratzen da. Guazen, Mediku, eskazagit. medikua. Urtziban, Pantalla. Asier Rander, Mina. Inigo Naz. Eskola batzuetatik bota egin naute. Eskolan. Inigo Naz. Eskolan, Eskolan, Eskolan zer. Honekin jarrita. danatik. Honekin danatik. Jendeak enau maite. Prestatu egin behar da. Inigo Naz. Azterketa. Zerketa. Nada. Venga! Hotel! Beste berroita bat puntu zuen zabikote. Azterketa! Piztu zaigu bombilla, bale, oso ondo. oso Alako ondo. batean bada ere, beste berroita mar puntu Inigo Naz zuentzat. Aspaldi egin barik. Bai. Claro. Aspaldi egin barik honek azterketarik. Etxean asko sufritu dugu, Azterketekin eta, Nik ez. Ez? Lasai, eroso? Bai, Ni beti beldurtuta. Bai, Bai, beti amari eskatzen nion, ama, esan nik aldudan guztia egin dudala behintzat eta. Bai, Antxon, lasai, segi eskolara, venga. Bai, horrek lasaitzen ninduen. Dena dela, imintzio batzuk egingo ditugu, edo? Bai, hoxe. Urtzi Iban, zuek hartu lekua hemen, imintzio gile, Asier Ander, beste aldean. Ba, kontzeptu arrantzan, eta betelu, lehenbiziko puntua beharren dituzke, Denbora. Pentsatu ondo. Hasi lanean. Parapentea, salto, puentin... Venga, bero. Bota saltatu, Zertan? goitik, Zubia, helikopterotik Baina zer bota. dauka? Helikopterotik bota, Zerrako? salto base, Bai, Asier. Parakaidista, helikoptero eta parakaidasean bota. Bai. Oso ondo. Jan, janaria, moztu, Txuleta, fina, Venga, zer dali. txistorra, Venga, bero. Salchichoia. salamia, salchichoia, saltitxa, Ez? Txistorra ez bestie, venga. bestea. txoiza, Venga. Azkena, bien artean. foku, osea, Foku. Ez da fokua, Ez da fokua. fuegos Argia, artificiales, Argia, artifiziala. baina... Ez? Eguzkia, eklipsea. Bai, bai. Oso ondo! Bai. Oso ondo. Zoragarri, Ondo. Anderri bombila biztuta, oso ondo. Oiztiratxu ariketa, noski. Bale, ez dakit txorizugaz gelan ospatuko, baina irurak asmatuta, 60 puntu bitaldentzat, hau batzuek. Bueno, Asier Ander, hasi gara. Puntu batzuk, pilatzen. Lasaitu gara pixka bat? Lasa egin joden. Bueno, ba urduritu orduan eta etorri imintzioak egitera. Beste aldean, Inigo Naz. Bota proposamenak, garrantzitsua hori, saiatu, gure laguntzeko gaudeta. Denbora. Kontsatu ondo, banatu lanak, eta nahi duzuenean. Lehenbizikoa. Tu arbitu. Jaboia. Bai, oso ondo. bai, oso ondo. Pantalla. Bai, Pelikula. bai, eta? Palomitak. Bai, Oso ondo. Krispetak, oso ondo. 47 segundo, Denbora dago. Ile luzea. Ia moztu. Ah, oso ondo. Zer Ja. dira? Ia. Zertan ari dira? Musika jotzen. Bai. Bai. Bi. Bai. Nortzuk? Alaiz eta Maider. Wow! Bai. Ze ondo. Oso ondo, Asier, ondo, txampan baten truke. Zagit, lanak banatzerakoan esan duzue, ni alaiz eta zu Maider. Bagoitzak rolak ondo erabaki. Baina oso ondo, zemak kirol egiten genuen aurrera tatzera, Eurekin, oso ondo. Ba beste, irurak asmatuta beste Bai. 60 puntu. Oso ondo. Inigo Naz, egia entrenatzaile modura imintzio askota egin behar izaten dela, ez da? Bai. Hora, bera, Gaina ingo fetxi. nahiko urduri geha. Abai, Naz bada imintzio asko egitekoa? Ba, erakustaldi bat eman bezez, zatoze hona, Urtzi Iban beste aldean. Ikustagun, gure bi entrenatzaileek. Ba, jokua emango dute, seguru. Ea puntuak, pilatza ditugun, denbora. Ikusi ondo. Ados, eta... hasi. Dorrea, pilarea, Zer da? su artifizialak, Ez, begiratu ondo. Lurra, Bai, landarea, zuaitza, Bai. zuaitza jaio, belarra, sustraiak, sustraia oso ondo. Vale, igerian, baino jantzia, Bikain. ondo. bai, agurea eta zaintzailea. Aguren residentzia. Bai. Zarren egoitza oso ondo. Bai, oso ondo. Bikain.
Zo polita izan da azken hau, Aseran batzen agurea, gero bestea itxaron. Ni zuzaintzen, orain bio gara agure. Bueno, denetik ikusi da. 70 puntu hau bazuek. Zondo. Eroglifikoen txanda iritsi da, eta gomendioa gure lehiakidei azkar-azkar aritu beharko zarete. Ja. Bota proposamenak guk lagundu ari izateko. Eroglio esan diate kontuz, Urtziban, oso sarre dabilela azken aldian. Zergatik? Arazo pertsonalak. Bai, Bai. etxean eta... Arazo pertsonalak. Ez dakigu besterik. Orokorrien. Ez ditzala gurekin orain du? Bai. Alakoa da, eroglio, bai. Nik uste dut maitasun kontu etiela. Eta hor dabil, apurtxuet pikatuta bizitzarekin. Orduen, Zema eroglifiko bat baita, ezta? Kontuz, suposatzen dut geuk ordainduko dugula. Zuek, Urtziban, kasu honetan. Zuek, kasu honetan. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Ezin dut jasan bere, Kiratxa? bai. Oso ondo, irakurtzen hartzen gara, ki, kara, karik ez dugu behar, silaba hori ez dugu behar, kira eta poltsari Paul kenduta, txa. Paul McCartney, Hey Jude, bale. Eta Ibanek dio, hau aldaba, eroglioren bertxio gogorra. Lasai. Kontuz. Urtziban, bigarren eroglifikoa denpora. Zer aritu dira ikusten? Irukia. Irukiak. Bale. Oso ondo. Notarako erotzeko dau. Baita. Kike, Mr. Kike Amonarriz, ki, kerikez, eta orduan iruki eta ak. Oso ondo, irukiak. Irukiak, irudikatu dut Ane Terese irukien animazio Da zera hori? bestie, Elene. Elene. Vale. Imaginatu iruak Kike, marrazki dizunak. Iru Kike, bata bestaren ondoan. Hombre, juna izaten sorginek badako itxura. Bai, burua. eta bera ere sorgina. Egon bundu bikote osan. Iru Kikeak. Ele zain berria, ete baten. Hasi erretetan der, eroglifikoak asmatzeko gogotxu, ikusten Bai, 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 zaituztet, asmatu oso behar ondo. Balenengoak dio denpora, patatekin janoi ditut, Oh, nortzutie. Ilarrak. Bale, Jarrak. bai, oso ondo, oso ondo. Ilazki erdia behar genuen hila, eta karraren beste erdia, ra, hilarrak. oso ondo. Doble egondalako, oso ondo. Ja, montaje horretan asko irabazten duela karrak, Zona piropo bat hori, Perez. Oso guapa zara, txalo, joder. Ez dut ulertu, tiroku berantzatu niretzat. Zuk galdu egiten duzu bere erdiarekin, berak irabazi zure erdi... Txalo, orain bai, Enaizona piropoetan, bargatu. Gorritxu, horreitzik gara lagunek. Asi errander, bigarren eroglifikoa denpora. Beti dabil, nor da? Marko. Vale. Kokendo. Bale? Marmar? Bik. Marmar bada Marmarrean. Bale? Marmar bada erantzunaren zati. Oso ondo. Marko, kokenduta mar. Marmarrean dabil beti. Oso ondo. Zuek biotatik zein da horrela bereziki marmartia? Oain beha. Bai, Ander, marmarrik ez orain. Egun puntu baizik, ondo? Oso ondo, Azierren erantzun, orain bera, lehen neu. Bizitza aurrera doa, eta evoluzionatzen goaz. Hau pasuek, base ondo moldatu dian, inigonaz beste danak eroglifikoetan. Asmatu beharko duzue, gaizkiz geratzeko. Beharko. Ze presio gutxi, oso ondo. Lehenengoa, hau pasuek, denpora. Bi zatitan apurtu zait. Erregalua. Erre? Irakurri? Erregela. Bai, oso ondo. Irakurtzen hartzen gara, re nota, ge, la nota, erregela. Oso ondo. Solfeo errepasatu dut etortzea, ezinbestekoa miluzen, Bakizu hori? Ondo? Horagarri. Do, re, mi, fa, sol, bigarren eroglifikoa denpora. Ze zailak egiten zaizkion? Nor da? Bat Emma Watson. Bale, aurrekue, bestie? Emma bada erantzunaren zati. Zer gehiago? Emma bada. Bai, Emma bitak. Emma tak. Emma... aurretik? Ez dakigu. Emma, jarraitu, zer falta da? Tik. Matt Damonsen. Orduen, Matt, Emma Watson, Matema eta tikak falta ziren. Emma tikak ekin agian, ateratzen genuen bebai, denpora bari geratu gara. Erdia, bai. Venga. Egun zati bi. Venga! Erroita bat puntu, ondo, matematikak.
Eta aurrera egin aurretik, jazki zazpikitxo bat. Esan. Txomin Katalonek bidali digu Ipar Euskal Herriko autobus geltoki batean ikusitako kartela. Bertan, batetik, frantsesez gare irakurri daiteke, jar esaten da geltokia, okerrez naiz, gare idatzi behintzat. Euskaratuta jarri dute gara. Alegia, geltokia berrean esan dute frantsesez gare bada, euskaraz gare Bagare, ez, bagara. gara esaten da. Gara ez, esaten da geltokia. Euskalduna gara, eta geratzen gara geltokian. Txomin, eskerrik asko eta bidali gehiago, mi esker. Hau ba. Milu zabildu baita da kontu eus? Bai, Jasoko ditugu, zegoen argazkiak. bidali, Bialdu. Zuen zazpikiak eta baita zuen kantu proposamenak ere. Esaterako, Urnieta, presta bete? Miluzeko esku, Atseden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Oso ondo. Mi esker. Urrengoan hobeto, Zaiatu gara dago pizka bat, Bai, gure lehiakirik inoizkarik eta bien, Bai, ez da? Bai, Zuek ere sentitzen duzuen miluzeko eskuaren magia. Bai. Urtzi ban, zuek berezik kasu honetan, lehenbiziko eskua zuenetik abiatuko baita. Puntuak, komodinak, urrezkoak jokoan. Hauxe zuen eskua. Kontuz erori gabe, dio enuntziatuak. Lehenbiziko ikurrak. Nongo plater tipikoa da zurek zopa. Polonia, Algeria, Kanada edo Maroko. Polonia. Poloniakoa? Zuzen. Erre. Aurrera. Zein da argaziko bertsolaria? Jon Euria, Oiana Iguaran, Nerea Elustondo edo Amaia Agirre. Oiana Iguaran. Jakiteko oso ondo. Matu. Te. Hirugarren erronda. Nola esaten da belauniko jartzea etxarri aranatzen. Kokopiko, txutxupiko, kirikiko edo zoropiko. Kokopiko. Kokopiko? Ez, errebotea. Zoropiko. Zoropiko. Esto, kontuz. Azkena? Nigonas? Bota bat. Kirikiko? Txutxupiko esaten da, ba? Ze berba politxe. Bai, txutxupiko. Deno, belauniko. Erabilikot. Ahí está. Txupiko. Zutik orain aurrera, entzun hau. Aitzitxe mukurrunduko pipetxu sali eda baina. Aitzitxe mukurrunduko pipetxu sali eda baina. Pipetxu gerra dotzo halkondari ebarria. Eta galderak dio, nola du izena korrontzi taldearen kanta honek? Aitzitxe txikie, aitzitxe sudur luzie, aitzitxe mukurrunduko edo aitzitxe pipetxu salie. Denak onak. Aukera eserrik ez dago. Sudur luzie. Aitzitxe sudur luzie. Aitzitxe sudur luzie, ez. Aitzitxe txikie. Aitzitxe txikie, ez da ere. Inigo naz, guazen ba. Aitzitxe pipetxu zali, Aitzitxe pipetxu salie, Oi! aitzitxe mukurrunduko. Aitzitxe mukurrunduko. Aitzitxe pipetxu salie bada, kontuz. Aurrera, zema solairu ditu New Yorkeko Empire State eraikinak, 110, 102, 205 edo 330. Ondabi. 102? Oso ondo, Epa. zuzen. Be. Eta aspaldiko partez, askatzeko aukera ere bai. Kontuz erori gabe, dio enuntziatuak. Urtzi ban, saiatu nahi duzue? Ba, aurrera ingo dugu. Zein taldek egin du etxoren bertsio hau? Etxo. Aukera beharri gabe akaso, baina aukera gortxe eskalariak, bendeta, glaukoma edo betagarri. Betagarri. Betagarri, noski, betagarri da, bertsioa. Eta hi batzuk hor, Eskatuko dugu. askatu egin nahi duzu, Iban? Haupa. Ia ba, ozen eta argi mesedez. Denbora izotz pista irristakor bat da. Wow. Zuzena da? Haupa. Oso ondo! Komodina, zuek, oso ondo. Poetikoa, desgaraian taldearen kantu baten letra. Urtziban, komodina eskuratuta, urrezko balioa izan dezake urrengo proban ondo dakizun moduan. Hasi Errander eutxi zegoen eskuari aldala. Bigarren eskua, askatzeko unea, honela dio, bigarrenak. Hobetu daiteke. Eta lehenengo galdera.
Nola izena du Arzak? Sokaldariak. Jose Mari, Juan Mari, Luis Mari, Pedro Mari. Juan Mari. Juan Mari? Oso ondo? Juan Mari. Eta 3 urte agertu dira, momentuz. Zeinen bertsioa egiten dute Krusa taldeak eta Xabier Iriartek? Rosana, Rosalén, Rigoberta Bandini, Julieta Venegas. Lasai. Rigoberta Bandini. Opaz egiten eta, Aupa? Ona. Ja. Guazen aurrera, Sierrander. Non dago argazkiko lakua? Eslovenian, Kroazian, Belgikan, Herberetan. Eslovenia. Hori ere asmatu. Hobetu daiteke? Sei. Seiko dugu? Alauetu hendik. Ahí está. Nola esaten da korapiloa, meinakan. Koropiloa, gambila, trombila, zirpila. Zirpilla. Zirpila. Errebotea, inigo naz. Trombilla. Trombila. Oso ondo. Asmatu egin duzu galdera, eskua askatzeko aukera. Bai edo ez? Saiatu nahi duzu esikera? Basier, Ander? Zein kolaboratzaile dauka kantu honetan, Kai Nakaik? Mikel Marquez, Mikel Urdangarin, Inaute Lorri eta Iker Lauroba. Mikel Urdangarin. Mikel Urdangarin. Zuzen! Ondozuk, zurtziluek, Zuzilo ego zen dugu. Serio. askatzeko aukera. Hasi Errander. Ez, Zeu ikusten, Zugu ikusten. Beste arrastotxu bat altzuti eman? Venga, 2 ikur, argiztatuta, zeren forma du bretzel jakiak. Bihotzarena, errumborena, karratuarena, edo borobilarena. Iotza. Bihotza. Oso ondo? Batzuk. Eta beste pistatxoa, ilaski. Zaharregia txikiegia agian albumeko letra zatitxu bat izan daitekela. Kantu baten letra orduan, bikote. Jarraituko dugu? Askatuko dugu? Askatu egingo dugu. Venga, saiatuko gara, ez da zer galtzen. Gauza perfektuek ikara sortzen didate. Zuzena da? Aupa! Komodinak zuen zat, oso ondo! Kirmen Uriberen poema bat, oso ondo. Hasi Errander, bale? Gauza perfektuek ikara, Inigo Naz, zuek beldurtzen zarete, perfekzionismoarekin eta... Bueno, pixkat. Pixka bat. Tamainan, beldurra tamainan beti, ariketa perfektua egiten duzuen. Alegia, hau zuen eskua. Zeruari begira, gainera. Hori eskuaren pista. Ia ba, entzun kantua. Zenbat galdera? 2000, 100, 1000 edo milioi bat. Mila. Mila galdera, ai, baina berbera. Oso Presente gaur, Erromeri kontuak, Araiz eta Maider. Eta zeta batzuk, aurrera. Hiritan dago argazkiko murala. Iruñean, Bilbon, Gasteizen edo Baionan. Gasteiz. Gasteiz. Ze polita aldezarra, Lagarri. Oso polita. Batzuk ere agertu dira. Aurrera, Inigo Naz. Zenbat metrotako garaiera du Pupik? 20,2 metro, 8, 12,4 edo 5,5. Pupik. Honentzat ez dagoen beste izanik lagun. Ja, egia, bai. Bilboko 12,4. 12,4? Eta asmatu. Ondo. Hola, garri. Lagun, aderri, Bai. txakurren. Bintxo, nizragit. Aurrera ingo du bikote? Guazen ba. Nola esaten da garbitu erronkarin? Ikusi, ekusi, zabartu edo urartu. Erantzun bat, bikote? Ekusi. Ekusi.
Eta azmatu gainera. Oso ondo. Puntua pilatzen ari gara. Komodina nahi izatera esaldi askatu beharra dago, noski. Saiatu nahi? Ez. Ba, aurrera. Ikastetxeko txirrinak jo badu nola egin du. Turrun, tirrin, tarran edo... Tarran. Tirrin. Tirrin? Oso ondo. Zarata gogorra hori. Kalerako bada, ez? Egia. Erre batzuk ere bai. Tirrin, erreak. Eta Inigo Nas, APK. Tankerarik hartu diozu esaldiari? Saiatzeak ez dauka zigorrik, Urrengo. Bueno. Ia, urrengo galdera. Ze polita bestia. Baina noren martxa da? Erreginarena, Andrearena, Violetarena edo Arrosarena? Bota bat? Arrosarena. Arrosarena... Ez, Urtziban? Erreginarena. Erreginarena? Errebotea? Andrearena. Ai! Ene Violeta Maitea, maitea. maitea. Oskorri jendea txaloga gartzen du beti, Oskorri maite dugula esatie betiko. Pila bat. Bueno, ba, ez dago zer esan ipez. Inigo Nas. Beste ikur bat. Zer kendu dugu argazkitik? Etxe horratz bat, zubi bat, ontzi bat edo eskultura bat. Zerbait kendu dugu. Bai? Inigo Nas, erantzun bat? Bota? Zubi bat. Ez da zuzena. Etxe horratza. Etxe horratz bat? Oso ondo. Iberdrolakoa, noski. Eta urrezko beste aukera bat. Urtzi eta Iban, askatu nahi duzu, Saiatu? Hori, Iban? Ez gidatu gauean izar ura zure... Ez dakit nun piztu da. Bueno, saiatu gara. Inigo Nas, zuena eskua berriz. Ikus horta ona, Azalerari begiratuta zeina Lapurdiko udalerririk txikiena. Lekuine, Gixune, Lekorne edo Azparne. Aukera bat? Lekuine. Eta asmatu. Puntuak baditugu. Eta esaldia. Era bat argituta dago. Bai? Bai. Bota mesedez. Ez bilatu gauean izar ura zure begietan piztu da. Ze polita. Zuzena da? Oso ondo! Oso ondo! Jon Maiaren hitzak, Kentzazpiren kantu baterako. Itxasoa gara, beste komodin bat. Haupa zuek! Markagailuak adiranok, iaia berdinduta daude, 280 puntu. Urtzik eta Ibanek eta komodin bat. Asierrek eta Anderrek 220 eta komodin bat. 250 Marriñeok eta Nasak eta komodin bat. Eta guztia jarriko dugu, jokoan zein da zuzena. 3 panel, 11 kontzeptu, 8 zuzenak, 3 okerrak, okerrik ez egin, bestela errondatik kanpo geratuko zarete, eta komodinak erabiltzeko aukera. Lehenengo errondara goaz, Alavés taldeko futbolariak, aukerak. Andoni Gorosabel, Julen Agirrezabala, Olatz Santana, Ander Guevara, Jana Shin, Xeber Alkain, Abdelkabir Abkar, Estefanida Eira, Helene Lete, Jon Guridi eta Helene Errasti. Alaveseko futbolari baten izena? Andoni Gorosabel. Andoni Gorosabel. Realean aritu aurrena, Alavesen orain. Asier Ander. Ander Guevara. Ander Guevara. Tengo fitxaketa, oso ondo? Inigo Nas. Jon Guridi. Jon Guridi. Gure Realetik joana. Urtzi eta Iban. Xeber Alkain. Xeber Alkain. Horrelaria, oso ondo? Asier Ander. Olatz Santana. Olatz Santana. Realeko atezaina.
Inigo Nas. Abdelkabir Abkar. Abdelkabir Abkar. Oso ondo. Defentsa, bera, oso ondo. Urtzita Iban. Zer egingo dugu? Erantzun bat. Estefani Daira. Estefani Daira. Zuzena da. Futbolari suitzarra, oso ona. 2 eta 2 momentu honetan, Inigo Nas. Elene Errasti. Elene Errasti. Aurrelaria, hau ere, oso ondo. Urtzi Iban, ba oso ondo, egokitu zaizue panela. Komodina. Zer egingo dugu, komodina erabili, guk zuzena den bakarra eman, taula osatuko genuke, eta Jan, asinekin, hando gero eta garpuntu zuentzat. borrelako zerbait beharko genuke. Hasi Errander, bigarren erronda honetan, zeuei egokitzea momentu zuzena, eta Suitzako udalerriak. Eskatuko ditugu orain. Zurich, Berna, Ain, Geneva, Lauterbrunnen, Lausana, Basilea, Morgex, Lugano, Stein am Rhein, Morkote. Hoiek gure aukerak, 3 ez dira zuzenak. Bota Suitzako udalerri bat. Berna. Berna. Inigo Nas. Zurich. Zurich. Bera handiena, oso ondo. Urtziban. Geneva. Geneva. Hore garrantzitsua oso. Hasi Errander. Basilea. Basilea. Rin, ibai ertzean. Inigo Nas. Lugano. Lugano. Ai, Alpe inguruan. Lausana. Lausana. Frantziarekin mugan. 3 okerrek hor jarraitzen dute. 2 zuzenak. Hasi Errander, zer egingo dugu? Ain. Hau Frantzian dagoa. Errondatik kanpo, geratuko zarete, Inigo eta Nas. Komodine. Komodina erabiliko dugu. Morkote erantzun zuzena zen. Urtzi Iban, bakarra zuzena eta asmatu behar duzue planto egiteko aukerarik ez dago asmatu barik, eta kasu honetan 150 puntu jokoan. Dena edo zebez. Askorik galtzeko bez, venga, Urtzi Iban, bota bat. Morgex. Morgex. Zuzena da? Italian dago ba. Inigo Nas, azken aukera? Ezinga plantau. Asmatuta. Asmatu. Alegia bukatu egingo duzu. Kasu honetan, amaitu, egingo duzue, erantzuna. Zuzena baldin bada, 150 Stein am Rhein. zuentzat. Zuzena da? Suitzako historikoa, 150 puntu zuentzat. Urrezko puntuak. Oso ondo! Aldena barmenak Inigo Nas 3. erronda zeurekin abiatuko dugu. Eta, eskatzen duguna, Ramon Agirre agertzen den filma baten izena. 11 aukerak hauek 8 zuzenak dira. Bastan, Handia, Amama, Mistikal, Arrilla, Irati, 27 ordu, Akelarre, Errementari, Igelak, Erlauntza. Ramon Agirreren pelikula bat, Inigo Nas. Bera agertzen den pelikula bat? Handia. Antonio Elizei gorpuzten du. Aita. Urtzi Iban. Irati. Irati. Bertan herriko abadea da. Hasi Errander. Errementari. Alfredo, errementari. Inigo Nas. Ramon Agirre agertzen den film bat. Bota bat? Bastan. Bastan. Ondo. Urtzi Iban. Mistikal. Mistikal. Ambrosius pertsonaian. Hasi Errander, 3-3. Erlauntza. Erlauntza. Ez da bertan erlauntzan agertzen. agertzen. Inigo Nas. Amama. Amaman agertzen da, Ramon Agirre? Bertan ere, ezpa? Ez da agertzen, Urtzi Iban. Duda zakat. 27 ordu. 27 ordu. Agertzen da. Planto egiteko aukera, edo jolastu egiten dugu? Urtzi Iban. Venga, beste bat bote joko. Venga,
Pues, arrilla. Arrikian agertzen da? Aita be bai? Antxon, bertan. Venga, bota, osatu. Akelar ez dakit berrilla edo zarra dan. Ni berrillan ez dut esango nuke, igelak. Eta igelaken agertzen da? Bai, Beste noski. taula bat, 150 puntu, bikote! Eta honela geratu zaizkigun markagailubak 780 puntu, Urtzik eta Ibanek 420, Asierrek eta Anderrek, Iñigok eta Nasek 700 puntu. Eta horren bestez, gure beteluko anaien ibilbidea amaitu da, Asier eta Ander. Zer gertatu da gaur? Ez tegon jolastu. Ez tegon jakin noiz. Etorri gara ilusioz, ondo aktibatuta, baina egia da beste bibikotek ere lan oso nahi oso dutela. ongi, Eta esan dagoa, bigarren saioan amaitu da abentura nolabait. Ze balantzea egingo dugu dena den? Ona eta motza. Ona eta motza. Penakin, ez? Zer ginen, venga, bazen jarraitzea, baina... Ja, egia da Elizaldetarren saga hori luzatze aldera, oraindik ere beste bi anai badaudela. Bai. Deialdia luzatuko diegu, ona etortzeko? Ez diatorriko. Ez, Luzatu nahi bazu, baina... Ja, zer dira, sofan erosoago dauden horietakoak. Bueno, telebistan ez behintzat. Asier, Ander, esango geube gogoz geratuko gara, zeuekin gehiago ez jarraitziarren, lehiakide bikainak izan zarielako Oso bai, Zeirri Barreder, mutilek mila esker. Apo, bikote, mila esker! Batzaikatu da, buruz burukoan Urtzi eta Iban, esan guz, Inigonaz, ondo? Finala jokatzeko lekuan kokatu zarete. Urtzi ez dugu aipatu idazlea zarela. Bai, Bota, saldu pieza. Bai, dala urte bete da argitaratu nahi, ekarren eskutik. Itzaren da matapatxi bakaiu, lehenengo alea. Hori, literatura fantastikoa euskeraz. Gazteentzat, orduan, hemen dagoen mundu guztiarentzat primerakoa. Esaterako gure urnietako publikoarentzat. Dudai gabe. Apa! Bueno, guazen gurera sokatira eta kontu guztiak. Inigonaz, esan duzue, erritmo hartuta, eutxi erritmoari, ezinbesteko baita sokatiran aurrera egitekotan, bizi eta batez ere zuzen erantzutea. Soka erdiko markatxe hori dantzan jarriko dugu, zuen aldera eroriko balitz, akabo hortxe jokoa. Inigonaz, zuek puntu gutxiagorekin sailkatu zarete, beraz zuek lehenbizikoak erantzuten, dena ulertuta, ja ba, hartu lekua, sokatirara guaz. Inigonaz, denbora. Nork idatzitakoa da, Kamisoi zuri zetazkoa liburua. Paso. Alaine Agirre, Kapera Sistinoko noren margolanak dira ezagunenak? Da Vinci. Michelangelo, zein da Katarreko hiriburua? Doha. Zuzen, ze sigla erabiltzen dira Biarritz Ballet Junior aipatzeko? BBJ. Zuzen, nola du izena Looney Tuneseko ahate beltzak? Paso. Lucas ahatea, ze koloretako kapa darama Supermanek? Gorria. Zuzen, ze tresna mota da Sumprinua? Aizezkoa. Aizezkoa bai, musika tresna bat, hori behar genuen. Europako ze hiriri deitzen zaio argiaren hiria? Parixi. Zuzen, zein olimpiar jokotan sartu zen lehen aldiz eskalada? 2022. 21, Tokio, zenbat kolore ditu Greziako banderak? Bi. Zuzen, ze margolari dena da Garrasia Maizulana? Munch. Eduard Munch, oso ondo, zertan dabil izarrei begira dagoena? Zerura behi da. Alferkerian, zein abeslari doa ispiluan ikusten duen elektrizitate lur jauzira, zein? Paso. Aiora Renteria, ze kirol egiten du Julen Alberdi zinkunegi txikia laugarrena Azkoitiarrak? Paso. Aizkora, ze ozeanotan dago Kaledonia berria? Ai, iritsiko da? Iritsi da. Inigonaz askartzen da bilau, eta... Ire saiatu naiz bultza egite, baina... Pare bat utxekin ja iritsi zaigu. Bueno, zen moduz, mutilek? Ondo. Ondo. Gustoa. Lehenengo izateko, hemen leku hartu behar dalako, eta ikusi. Hori lortu dugu, ja. Bai. Bueno, sokatiran ez dagon sorterik, baina hurrengo miluzen zegoen zain egongo gara. Hau pastuek! Zabikote! Urtzi eta Iban, sokatiran, jaunda jabe, Gaur bai. Ritmo hartuta, besteak iritsi berria gainera, oraindik ere erabat egokitzeko. Zuek ondo? Bai, sorte pixka bate baita. Zorte pixka bat ere bai? Dena balio du. Bai, ez da? Bizitzan, oroar. Animoak ere alde, Urnietako salesiarrak ere baitaude, begota izuela. Apastuek! Bueno, salesiarretako ikasleak. Salesiarrak eurak eta kaso. Salesiarrak alde batera utzita, zakua. Eta hiru desente. Zuek nahi, zema nahiko zenukete? Da buena? Dena. Bai, da buena. Aldana. 24.900 euro gauzakuan! Hori da dagoena! Guau!
Horretarako, gure amaikakoa bai ala ez erantzunari dagokionez, beremu zuzenan kokatu, eta gero urrezko galderaren erantzun zuzen eman. Ondo ez da, Urtziban? Egiteko moduen. Plan polita da, ez da? Behin onaino iritsita ja. Ba, adiganok, ia 25.000 euro jarriko ditugulako jokoan, eta gaurko galdera. Amaika pilotari hauetatik zeintzuk irabazi dute gutxienez behin buruz-buruko, binakako eta lauterdiko txapelketa. Denbora. Retegi bigarrena. Martínez de Irujo. Atano hirugarrena. Lauterdirik etzan. Arretxe. Hogeta. Zaz jarriko jau. Irribarria. Ez. Altuna hirugarrena. Xala. Eskurdia. Titin hirugarrena. Banaka buruzkoik ez dago. Eugi. Ogi, bai, izan ezkidenak. Denak. Parejetako zalantzen. Ez parejetako ere, bai, lasarekin. Egiaztatu egingo dugu. Urtziban, akats bakarra. Bueno, bazakau denbora. Ja, baina ondo pentsatu hori zain. Duda hogetakin indi hau. Hauetan, hogetan. Hogetan sartu. Bi akats. Hogeta zuzen. Eta, eskurdia. Bi akats. Sartuko diago. Seguro Irribarria. Egiaztapenak eginda. Agortu dira, ja. Urtzi eta Iban. Baiokatu egin dugu. Zegoen jakintza ere erakutsita. Ia, aldaketa horiek zuzenak izan badira. Denbora. Urrezko galdera. Zein bi pilotarik jantzi dituzte hiru txapelak urte berean. Denbora. Urrezko galdera ere erantzun dugu, ze moduz, Urtziban? Bueno, hortxe, pare bat dudakin. Agertu, Bai, amaikakoa osatu dugunean be, akats batera geratu gara eta ikaragarria izan da. Pilota zale, basarie? Bai, leheno gehiago. Oain denbora gutxigo ikusteko. Nabaritu da, zerbait badagoela hor. Ba, Atano hirugarrenak, hogetak, Xalak, Eskurdiak eta Titin hirugarrenak, hortxe ezezko eremuan jarri ditugu, hiru txapelak ez dituztela esan da. Zuzena da? Bikain, eta ondo esan duzue, Atano hirugarrenaren garaian, txapelketa hauek guztiak ez baitzeuden oraindik, hogetak binakakorik ez du, Xalaren kasuan, lauterdikoan geratu zen, txapela lortzeko atarian, 2005an, baina ez zuen txapeli jantzi, Eskurdiak bikoteka bai, lauterdikoan bai, buruz-burukoa falta, eta Titinen kasua berriz, buruz-burukoaren falta, hau ere. Arretxe, hirurak ditu, zuzena da? Altuna hirugarrena. Arretxe, bitan buruz-buruko txapeldun, hirutan binaka, eta behin, lauterdikoan hirura ditu, oso. Altuna hirugarrena ikusita beraren gana noalako. Bai, ez da. Altuna hirugarrena. Zuzena da, hirurak? Hirurak irabazteko gai izan da, bai. Eta nola? Martínez de Irujo. Hirurak, bai? Eta sarri, gainera. Retegi bigarrena. Hirurak, bai?
txapel gehien jantzi dituen pilotaria baita, bera. Eugi. 3 txapelak. Bai? Oh! 3 txapel ditu, buruz buru, eta lauderdikoan, binakakoa. Ara? Hori falta, eta irribarria ere gaizki daukagu kokatuta, buruz buru eta binaka txapeldun izan zen, lauterdikoan ez, ordea. Hasierako akatsa Eugi izan, hasierako akats bakarra, irribarria bai ondo kokatuta izan duzuelako, hau pasuek, Eugi ezken eukan zalantzen artean, inondik inora. Urrezko galdera, urtzi iban, badakizue zer den hau asmatu eta 1.000 euro eskuratzea. 1.000 euro jokoan, zein bi pilotarik, 11 hauetatik, jantze dituzte 3 txapelak eskatzen gabiltzena, urte berean. Biak asmatuta, 1.000 euro. Martínez de Irujori urte berean jantzi dizkiozue 3 txapelak. Iban Urtzi. Bai, ez esango nuke. Bai? Oso ondo, 2006an, 2014an, 3 jantzi zituen, urte berean. Altuna 3. Badakigu 3 txapelak dituela. Urte berean jantzita 3? Zuzena da Altuna, 1.000 euro jokoan? Oh! Retegi 2. Zen? Hori zen! Bai! Erantzun zuzena, baina Urtzi eta Iban aztea aliketa bereziki gertu gaurkoan, eta 225 euro irabazita, txalo, eroan mesez, bikote bani, txapeldun ez, baina nagusi izan zaretelako beste behin. Aurreko lortutako dirutsuari gaitzeko, eta Miluzen zuekin jarraitzeko gongo. Bikain! Aupa, zeiatu Miluzen de, Zona harri. Epa, eskarrik asko,